Eta besterik gabe, bertan, egun horretan eta azalpenak emateko maiaren dauzkagunak, maien komunerok, azalpiltzen bertuko dizuet, jakin da, denak esaten ditugula, baina, bueno, bere eskerrean Jose Luis Elorza, Lanbiziketako zuzendari orokorra, bere ondoran Estibalitze Alkorta, Foru Aldundiko zuzendaria, eta Loiarako teknikaria Antxon Gurutxaga, berak zehaztapen, estegiaren zehaztapenak emango dituela. Iñaki Konde, Lanikiren zuzendaria. Eta, bueno, besterik gabe, laburki nundi nora iristen garen lagunera, oso laburra salduko dizuet. Hasieran, duela orain betiko dira 10 urte, Lanbiziketako hainbat eta hainbat familia euskararen baliabideak gabe zeuden. Orduan, Lanbiziketako 4 adar nagusiak, ikaslan eta eter, elkartu ondoren erabaki genuen proiektu bat osatzea. Proiektu horren izena, Lanbide Ekimena. Lanbide Ekimenen barruan, saiatuko ginen sartzen, ahalik eta zikloak eta irakasleak eskatzeko euskara materiala. Proiektu horren egitura legala osatzeko erakunde bat sortzen da, laneki daude, ordu laneki barruan daude, eter eta ikaslanek. Berez, proiektu horrela junik, behar genuen ere proiektu hori ateak edo erabiltasuna emateko, behar genuen ere nola ze euskarri eduki edo izan. Orduan erabakitzen da, web horri baten material guztia txintzilikatzea. Hau guzti hau egiteko, Eluia Fundazioarekin kontatzen dugu. Eta irakasle hainbat eta hainbat ziklotako eta familia profesionaleko irakasleak bilerak egin ondoren, beraik antolakuntza, familia bakoitzak antolakuntza egin ondoren, osatzen dute, erabakitzen dute zer itzuli, zer berain apuntetak baliogarria den, eta hori guzti hori koordinazioa eta lan guzti hori egiteko persona baten ondoan pilotatzen zuen dena. Personari Xabier Aramendi, gaur hemen gurekin duguna, eta eskertu behar genuela 10 urtetan egindako lana. Berak familia guztiak antolatu ondoren, erabaki ondoren zer itzuli, zer erosi, askotan irakasleak erabakitzen bai dute oraindik ere baliabide batzuk, material batzuk editoriala erostera, editorialekin negoziatu ondoren, Eluiarren bidez, web horrian txintzilikatzen zen. Noski, urte askotako lana izan da, 10 urte oso oparoa izan da, eta orain ikusiko dugun bezala, horren ondorioa gaur hemen ari garen emaitza bat da. Orduan, bigarren diapositiba azaltzen da azkenean orain aipatu dudana, nahi zuzen dute bi aldiz, zer da Laneki elkartea, nola osatzen dugun, hor gauden guztiok, 2001an hasi ginela, bigarren urrengo diapositiba antxoan izadez, zertarako erabiltzen da materiala gozta, nork erabiltzen du, nortzu dira eragileak. Eragileak noski dira Lanbiziketako irakasle zein ikasle, DBH-ko ikasle zein ikasle, batxilergoak ere erabiltzen dituzte, baita ere unibertsitatekoak, daukaguloko neurtuta erabilpen hori, eta aldi bat enpreseko teknikariak eta instituzioko edo erakundeko teknikariak ere erabiltzen dute gure materialo. Gero, derez, zer dago jakin bai web horri eta jakinbai.com web horrian. Hor daude liburuak, hor daude materiala, hor dago familia askoren 10 urtetako lana, irakasleak eta zein denon artean egin ditugun lanak, ezta? Lanekin berak egindako lanak dira 573. 573 ari gara hitz egiten liburu testu batzuk 200 horrekin, beste batzuk 100 horrekin, eta beste batzuk 600 horrekin, ez dira homogeneoak. Eta bestatetik jakinbai.com dagoenea dira 640. Hau da, Lanekik egin du material batzuk eta baita ere zurgatu edo aprotxatu da besteak egindako lan batzuk Eluiarrekoa, beste batzuk Iralekoa, beste batzuk R-Laurenekoak eta bar guzti hori. Hor dagoen materiala, 640 materiala, noski 600 materiala egon da zela egin dugu material hori, hau egiteko hau laguntza ezinbestekoa geneukan, laguntza izan dugu laguntza, hemen dauzkagu
Eusko Jaurlaritza apostu potente bat egin zuela hasieratik eta aldi berean Gipuzkoako Foru Aldundia. Berei jarritako aportazio ekonomikoaren esker guk hemen bukatu dugu. Gero, karo noski, hau hola dago, baina baita ere interesatzen dugu jakitea ze jende nortzuk edo zenbat erabileta duen hau. Eta hori ikusten duzuen bezala, joan zen urteko erabil kopurua 4.400 izan da. Eta hortik, ateratzen diren itzulen memoria unitateak dira 276.488. Ja hor geneukan ja instrumento potente bat. Daukagu martxan dagoena erabiltzen dena eta gainera erabiltzaileak noski hobetzeko bide asko daude eta aukera asko daukagu, baina berez proiektuari beharra 8 puntu ematen diote. Erabiltzaileak enkesta bat egin ondoren, proiektuari asko da, hau familia horretan hau zaharkitua gelditu da, hobetu behar da, hau estetizatzen behar hobetu da. Baina azkenean proiektuaren beharrezko ikusten dute, erabil mordo guzti horiek. Jarraitzen dugu horrela, eta noski honen material guzti honen ondorioa zein da. Duela da urte, hasi ginen pentsatzen, familia bakoitzak hiztegi txiki bat izan behar zituela. Administraritza, ero zurgintza, ero hileapaindegiak, ero metalak. Baina, eduiarreko teknikariak ondo alokatuta, esan zuten, hemen ez dakago hiztegi txiki batzuk egiteko, baizik eta askoz ere sakonagoa eta askoz ere importanteagoa den baliabide bat, hiztegi tekniko bat. Hiztegia badakizue, hiztegi asko daudela, hiztegi teknikoak eta hiztegi lanbiziketa zuzendurako hiztegiak ez hainbeste. Badaude enpresa batzuk, beraien enpresatarako egin duten hiztegiak, ez da Noa taldea, Kondia enpresa eta baina orokorrean eta familia guztietarako, askotan gelditzen gara, metalean daude ikasle modua, administraitzan daude ikasle modua, baina baita ere daude hileapaindegia, sukaldaritza, zurgintza, arrain, eta bar familia modua. Guzti hori aurre eta guzti hori erantzun bat emateko ateratzen da hiztegi hau. Hiztegi hau noski eta azpimarratu dut oso berritzailea dela. Berritzailearen lehenengo dalako online, dalako euskarri informatikoan, ez da paperean. Horrek ematen duen aukera guztiak. Paperean egindako hiztegi bat, handik gutxira zerbait aldatzen bada, baina zaharkitua gelditzen da. Honek berrikuntza guztiak, eta horretik da berritzailea, berrikuntza guztiak aukera ematen du jartzeko bertan. Orduan, horreko zuen, dana buruz ez dakit dagoen, txibatu behar dut, baita eda multidisciplinara, nire batu duan bezala. Dakago hainbat emeta familia eta multidisciplinara, zientzia eta teknologia biltzen dituelako. Eta lehen esan duan bezala, online txintxiko hor dagoena. Berez, aukera ditugu eguneratuta beti izateko. Orduan, zergati dago beharra hau, nondik ikusten dugu beharrezkoa dela. Dakizuenez, lan munduan, bai lanbide heziketan eta bai enpresetan, hainbat eta hainbat terminologia berria sortzen da egunero. Terminologia berria sortzen dira, hitz egiten da erabaten, eta gainera lan munduan euskararen presentzia orain ari da sendotzen eta sakontzen, baina orain arte txikia izan da. Orduan, horre ikusten genuen beharra hiztegia erabiltzeko denak eta gainera beraien aportazioak ere egin dezaten eta gero terminologia homogeneo bat egitea eta sakon bat. Terminologia hemendik aurrera referente bat izatea. Referente horrekin, euskararen kasuan erabilera horreko arloetan, lehen esan duan bezala, hileapaindegian eta bar, referente bat izatea. Hor daukagu, nun aportatu eta nun hobetu. Eta helburuak, noski zein da helburua, ez da, datu bat izatea, nagusiena, eta proiektu familia bakoitzeko egiten diren terminologia berri guztiak bertara iritsi eta bertan kokatu eta eztabaidatu eta noski helburu bereziena da euskarazko terminologia izatea, hiztegia. Ados. Nik usten dut, diagnostiko honekin nire sarrera bukatu dudala, eta da, zuek gutxi gorra flash baten ikusteko hainbat eta hainbat zenbat
gune ezberdina, zenbat lanbide ezberdinan ikutzen duen hiztegi honek, baita ere ikutzen dituen jakinbai.com hor dagoen material guztia. Bueno, besterik gabe, eta sarrera txiki hau, eta agian deno kokatu gara nun gaude, Jose Luis emango diotitza. Jose Luis.